Edan hori eta ongi etorriak energia berriztagarriaren eztabaidak. Gaur hemen, Larrabetzeko eskolako 6. mailako kirak ditugu eta energia horien abante eta desabanteien buruz hitz egingo digute. Hola hasiko gara desabanteiekin. Orain hasiko dira energia, eguzki energia, hasiko dira abantai taldea, ezaiguzu, Matxin? Nire ustean mantentze lanak gutxi eskatzen dute. Gainera, uste dut instalatzeko egokiak direla, autokontsumoa. Norbait kontran esango du gauza bat? Dane? Hau esan behar dut, panerak sortzea asko kostatzen duela, eta instalatzea landetan ekosistema kaltetzen du. Bai, Daniel, baina nire ustez eguzki plakak sortzea kimiko asko behar dira. Eman, Lia. Bai, baina behin eta plaka solarrak egin zure teilatuan jarri aldituzu. Ez duzu animali bat bezen ekosistema apurtzen eta holan energia lortzen duzu. Eta gainera gehitu nahiko nuke plaka solarrak isilik funtzionatzen dutela orduan, ez dute molestatzen, ez guri, ez animaliei. Esan, zer. Gauez ez du energiarik sortzen, baina egunean zehar sortutakoa baterian gor daiteke gauean erabiltzeko. Eta gainera nik gehituko nuke gauean ez dela beharrezkoa argia erabiltzea. Ados nago zurekin, Iraia, baina gauean istripu bat gertatzen bada eta energiarik ez badago, istripu hori konpontzea oso zaila izango zen. Xarek esan bezala, eguneko energia gorde egiten da. Bueno, orain, aiur esango esku, azkenengo hitza. Gogoratzen duzue Europa mailan azkenengo aldiz joan zen anarkia. Zientzialari batzuk esan zuten eta jarraitzen dute esaten energia berriztagarriaren erruz izan zela. Orain lagunok haize energiaz hasiko gara. Esan, Daniel. Naiz eta alde egon, haizerik gabe ez dago energia eolikorik. Eta gainera, haizea lortzeko haize errotak behar dira. Eta haize errotak erabiltzeko mendiak zulatu egin behar dira. Esan lukene. Ados nago zurekin aritz, baina haize energiarekin energia kopuru handiak lor daitezke eta lanpostuak sortu ahal dira. Haize errotak, eta horregaitik ez du kutsatzen. Eta Matxin, gehitu egingo dizut, txoriak ez txokatzeko erroten kontra argiak jarri aldirela eta holan ez direla txokatuko. Esan, Peio. Bai, Lier, niz alde nago, baina esango nuke animaliak ez direla konturatzen argi jarrita dagoela ez txokatzen. Eta Peio gehituko nizuke, haize errotek zareta sortzen dutenan animaliak ihes egingo dutela. Eta horrek animaliei leku gutxiago itxiko diete lasai egoteko. Energia hidroelektrikon buruz. Hasi gu. Nik pertsonalki uste dut energia hidroelektrikoaren iturriak ia gortezinak dira. Beraz, gure etorkizuneko beharrak modu jasangarrian asetzeko aukera ematen dugu. Gaitu nahiko nuke argi dagoela ekoizpen kostu basoek direla behin zentralak eginda. Gainera, energia kantitate handiak sortzeko gaitasuna du. Esan, aiur. Naiz eta aukera gutxi egon, presarekin euria hasten denean uholdeak sortu aldira, eta horrela animaliakin hil egin aldira. Gainera, energia honek agian gizarteari modu positiboan egiten dio eragina, baina bertan dagoen izaki bizidunei kalte asko egin aldie. Kalte asko, Esan, Matxin. Bat nator zurekin, aiur, baina uholdeak egoteko probabilitateak oso basuak dira. Eta gainera gehituko nuke ekosistemak kaltetu daitezke, baina zati hori babestuta egongo balitzake animalien biziraupena bermatuko litzateke. Animalien bizia bermatuko, Esan, Ares. Turbinak ur azpian egoten direnak animaliak hil aldira.
Esan, Lier. Bai, baina turbinak babestuta badaude ez du inor hilko, bez animaliak. Eta gainera urte osoan lortu aldugu energia hau. Urte osoan energia, Esan, zara. Ados nago Lierrekin, baina energia honek ekosistemak kaltetu alditu. Eta nik gehituko nuke, presak handiak apurtzen direnean, hor dauden litro guztiek ekosistema eta animali gehiegi kaltetu beharko ditu litzake. Orain, iragarketara! Etorria, ja, iragarketatik bueltan gaude eta hasiko dik kontra energia geotermikoaz. Ez daiguzu, Dane? Energia geotermikoaren zentralak oso garestiak dira. Bai, Daniel, eta ni esango nuke baliabide geotermikoak agortza gertatuko litzakela. Bale, esan Iraia. Nik ez nuke horrela esango. Lurpeko baliabideak agortu daitezke, baina energia geotermikoa murriztu daiteke beste energia batetik hartuz. Esan Ares. Hau esan da esan behar dut instalatzea oso garestia dela. Eta bakarrik lurralde batzuetan jarri aldela. Esan, Ur. Arrazoia duzu, baina nire iritziz energia geotermikoak etengabeko ekoizpena du eguraldiaren menpe egon gabe. Eguraldean menpe egon gabe, Esan Aritz. Eta gainera animaliari lur eremua kendu aldietez. Bale. Esan, Luken. Nire iritziz lurrazpiko beroa baliatzea oso eraginkorra da, eta etengabeko ekoizpena egon beharko zen, eguralde menpe egon gabe. Gainera, CO2 isurketak oso txikiak dira. Eta gainera gehituko nuke, gune volkanikoetan ez dela ia jenderik bizi ez da animaliarik. Orduan gune volkanikoetan zenbat zentral geotermiko bat jar dezakegu beste gune batzutara energia geometrikoa arriatzen. Geotermikoa. Arrazoi duzu Xare, agian hor ez da animalirik bizi, baina landareria dago eta hori zaindu behar den gauza oso garrantzitsu bat da. Plaka solar, eguzki plakak ez daukaten pertsonak, Eta gainera, txoriak aizerroten kontra ez jotzeko hartu arte. Esan, Matxin. Eta esan aipatu nahiko nuke, irakurraten. Nitro, voy a pegar una patada. Ahora, papá no me pega el nitro, voy a pegar una patada. Eta horrek ez. Irakurri goiko. Animalia Ragari.